Nik uste dut zabor bilketa sistemak ematen digula aukera bi eredu alderatzeko. Bata, EH Bilduren eredua, gardentasunik ez, eztabaidarik ez, adostasunik ez, eta oinarrituta dago inposizioan eta kontrol sozialean. Sistema erabakitzeko garaian batetik hiru premisa eukitzea, ez? Bat da inguru giroarekiko jasangarritasuna, baita ere bideragarritasun ekonomikoa eta baita ere bideragarritasun soziala. Hau da, kontutan eduki behar dira herritarraren ohiturak eta eskaerak. Herri bakoitzak bere bilketa sistema propioa erabaki du, nahi izan duena, eta bestea izan da tasa ordaintzeko modua aldatu egin dute. Badago tasa finko bat, biztanlegoaren arabera dana, eta gero beste zati bat aldakorra edo variablea. Mankomunidadean legealdian inork ez dituela Tolosaren interesak defenditu. Hori da galdera, zer egiten ari dira diruarekin, eta hori da gardentasun ezaren adibiderik nagusiena. Udalak berak ere egin ditu hainbat gastu, ez? Sistema elektronikoa jartzeko garaian, txartel elektronikoak, eta behin sistema berria ezarri ondoren baita ere gastu gehiago egiten ari da udala erabat danak dekretu bidez. Komertziako edukoi inontzi gehiago, onartu dira adibidez bi dekretu, bata ia 9.000 eurokoa eta bestea 8.600 eurokoa, irakurketa sistemarako beste 4.000 euro gastatu dira, txartel gehiago erosi behar izan du dira, beste 2.000 euro gastatu dira, gainera soterratuak 1.000.000 euroko balioa izan duten soterratuak itxi egin dira. Gero bilketa sistema berria ezartzerako garaian, ez da egin azterketa ez tekniko, ez ekonomikorik udalan. Etxetako zaborran, mankomunitateko web orrian esaten duenez, biztanle gehiek dituzten herrietan hondakinak biltzen dira egunero. Baina Tolosarrok aukera daukagu bakarrik astian 3 egunetan organikoa ateratzeko. Zer gertatzen da, persona batek 3 egun horietaz gain, poltsa bat ateratzeko beharra duenean, askotan, usten dala, hemen argazkitan ikusten da bezala, kontenedorean ondoan. Organikoan, sailkapenan, gaur egunean, Tolosar guztiak egiten dugu, orduan autokonpostagailuan bota, organiko hori auzokonpostagailuan edo edukinontzian danak eduki beharko genuke obaria. Kartoian gaia, eguardian, Tolosa guztia, kartoiez beteta egoteak, Tolosako kale guztiak ez dugu egokia ikusten. Errefusa ahalik eta denbora gehien gordetzea merkatariak bere lokalean eta ez gutxiago sortzea. Kale garbiketari dagokionez, hainbat poltsa lurrean edukinontziaren ondoan uzten direnez, kale garbiketari ere hobeto erreparatu behar zaio. Errefusa eta pardela, gure ustetan, edukinontzi bakar bat izan beharko litzateke, eta egunero jaso beharko litzateke. Guk berresten dugu, 5. edukinontzia dela modurik egokiena Tolosan hondakina jasotzeko, hala eta guztiz ere, eta eredu misto honetan, egutegiak zabaldu egin beharko lirateke, eta herritarrari erreztasunak eman behar zaizkio, bere hondakinak egoki sailkatu eta atera ahal izateko.